guztiaren jatorrian gizon bat, Jose Maria Arizmendiarrieta, eta haren indar sortzailea ditugu. Pentsalari praktikoa izan zen, errealitate kooperatibo hau eragin, bultzatu eta garatu zuen gizona. Berak, esperientzia esan oizionaren eragile izan zen. Barinagan jaio zen, Bizkaian, 1915. Urtean. Arizmendiarretaren pentsaera, irekia da erabat, garapen etengabean dagoena. Bere garaiko iturri askotatik edantzuen, eta bere sintesi propioa eraiki, sintesi praktiko bat. Mundu modernoaren errealitateren analisi kritikoa da pentsamendu Arizmendiarraren abiapuntua. 20. Mendea, modernitatearen krisialdiaren isla da. Kapitalismoak, desberdintasunez betetako mundua sortzen zuen, norbanakoaren askatasunaren izenean, eta sozialismo errealak, estatu totalitarioaren eskuetan usten zuen, gizakiaren askatasuna, berdintasunaren izenean. Diagnosi zorrotz eta sakonetik abiatuta, Arizmendiarrietak premiazko beharrak ditu gogoan, etorkizunera begiratzen du, eta autoeraketaren bidetik esperientzia zehatza abiaraziko du. Komunitatearen eta pertsonaren garapena bateratzeko, Arizmendiarrietak bultzatutako eraldaketa proiektuak hiru ardatz nagusi ditu. Hezkuntza, lana eta elkartasuna. Hezkuntza bere bokazioa, lana, giltzarria eta estrategia da. Esaten da, maisua da, bizitzen erakusten duen persona bat. Profesore bat, teknikek erakusten zituena. Dazan, maisua. Para mí destacar fue su enorme tensión y su convicción innata en él de que solamente a través de la educación se podría democratizar el poder. Arizmendiarrietaren ustez, lana zen gizakiaren tresnarik baliotsuena. Lana gizakia garatu eta gizartea eraldatzeko bidea da. Beraz, nola onar liteke besteen interesak lortzeko lana saldu edo besteren ganatzen duen enpresa eredua? A partir de 1944-45, él comienza a pensar que las estructuras deben modificarse en la industria. La industria, la empresa debe modificarse porque hay un desacuerdo general de los trabajadores con la empresa. Y mientras va montando, por un lado, diríamos, la columna de la enseñanza a través de la escuela, va pensando que debe hacer la empresa. Y en 1954 ya se decide abiertamente aunque hay que ir hacia el cooperativismo. No tenía una idea acabada de cuál sería la empresa que él quería desarrollar. Tenía una cosa clara, que, con la cual tenía que experimentar, y era que el hombre tenía que ser la clave de la empresa. O sea, la empresa debía girar en torno a la persona. Ese era el concepto claro. Lo demás, como él bien decía, se iría descubriendo a partir de lo que él llamaba un proceso dinámico de experiencias. 1976. Urtean hil zen. Bultzatu zuen errealitateak, esperientzia kooperatiboak, kontraesanak, lorpenak eta paradoxak bizi ditu gaur egun. Arizmendiarrietak bere garaian jardun zuen eta etorkizunera begiratu. Etorkizunura, etorkizun da gaur ere. Eta ametsak